Aurreko saio batean ikusi genuen Live Worksheet fitxak sortzeko ikasleentzat. Azken finean, Live Worksheet egin ahal duguna da fitxa bat, paperean egiten dugun moduan, interaktiboa bihurtu eta gero ikaslei pasatu. Word-Wallekin pizka bat ezberdina egingo dugu. Hemen sortu alditugu jolas txiki batzuk edo, planteatuko dira ia jolas moduan pantalla osoan egiten eta horlakoa, eta orduan beste ikuspegi bat ematen dio. Joango gara, lehen abiatuko gara Word-Wall horrira, idazten badugu Word-Wall bilatzailean, hartuko dugu lehenengoa, eta hemen bertan hasiko gara beti bezala logeatzen. Hemen jartzen du, sign-up, to start creating, hasiko gara, eta beti bezala badaukagu Googleekin egiteko aukera. Eta ni normalean, harinago joateko egiten dut Googleekin azkenengo boladan. Zein konturekin, Jose kontrol konturekin. Horrekin nago orain. Eta bagaude bertan, horrian. Horrian, egingo ditugu edo badaukago aukera egiteko ariketa desberdin batzuk, orain gainetik ikusiko dugu eta gero hurrengo bideoetan poliki-poliki ikusiko ditugu batzuk, ez guztiak bada baina bai batzuk. Eta bakarrik dago hemen, itxaki bat. 5 ariketa bakarrik egin alditugu doan. Gero txertatu alditugu Classroomen, eta hori da bente abantaila bat, eta horregatik bada baitare aukeratu. Dena den, beti daukago aukera, mail batean, baldin bagaude bi irakasle, momentu batean, 2 edo 10 irakasle, 10 ariketa izango dira. Biek egiten badituzte. Gainera, Classroom gela desberdinak baldin baditugu ere, konbidatu aldugu beste irakasle moduan gela horretan, eta txertatu alditugu baitare lan horiek. Orduan, azken finean, bi irakasle, 10 lan. Eta momentu batean erabiltzen badugu beste kontu bat, Gmaileko kontu bat, hortik daukaguna edo, denok daukaguna, bada beste 5 sortu alditugu. Eta bintzat izango ditugu ariketa batzuk sortzeko. Azteko ikusiko dugu zeintzu diren, egin aldiren ekintzak, zakatuko dugu Create Activity, eta hemen ditugu, egin ditugun guztiak. Hemen doan direnak, eta hemen, pro-templates, ordaintzen lortu alditugun beste plantilla batzuk edo beste jolas batzuk. Geldituko gara honetan, eta joango gara poliki-poliki ikusten badugu gainetik nahiko daude, quiz izango dira galderak, matchup dira idazteko lauki baten barruan edo momentu batean drag and drop egiteko lotzeko bi. Hemen, find the month, missing word, batzuk esango dira pizka bat ezagunak ikusi bezain laster, crossword adibidez gurutzegramak egiteko, word series sopa letrak edo, orduan anagramak edo, hemen momentu batean eta beti dagoen arazo horrekin haur hezkuntzako entzat zer egin edo beti zailagoa planteatzea lanak online, hemendik atera aldira jolas batzuk ondo daudenak egiteko haur hezkuntza. Hemen daude guztiak, gero hemen egin aldugu hemen ikusiko ditugu, egin daudenean ikusiko ditugu emaitzak ez dira zertatzen zuzen Classroomen, baina hemen gero, my results hor izango ditugu, orain ez dago ezer noski, baina gero agertuko dira, hori emaitzak, ikasleen emaitzak. My activities barruan egongo dira guk egin ditugunak, orain ez dago ezer, sortu behar dugu bat, eta orain ez dago ezer sortuta, baina, egin ditugu karpetak eta antolatu karpetaz egite ditugun lanak, baina bakarrik baldin badira, ez dugu sortuko karpeta bat. Hemen ezabatu aldugu ekintza bat, eta nik hasieran esaten nuen, ezabatu albadut, erabiltzen dut ezabatu, eta behar bada desagertzen da hortik, eta beste bat daukat egiteko. Ez, reziklebin gero ikusiko dugu bada, baina paperontxira bidatzen dugunean, hor gelditzen da, eta zenbatzen du, eginda zegoen edo dagoen moduan. Orduan, hortik, pizka bat zaila engainatzea.
Bueno, baiango gara ikusten, poliki-poliki, bakarrik orain ikusi dugu registroa, eta poliki-poliki joango gara ikusten, gehien erabilia ditugun ekintzak. Behar da, guztiak ez ditugu ikusiko, pilo bat dagoelako, baina bai, gehien erabilia ditugunak klasean.